Kanpainaren helburua zen eskolatze-zaleak izatea, eta hortarako gaur ikusi duen lehiaketaren milidiren lehiaketa bat antolatu zen. Baina horrez aparte baita ere egiten ditugu eskolaz eskola, hainbeste hitzaldi, txarlak, pixkat sentsibilizatzeko, ikasleak. Eta nik uste erantzuna nahiko positiboa izan dela. Eta guk beti esaten dugu gure ikusin behar dela, lan bat tantaz-tanta ikusten dana, ez da zeu segitun ikusten, baina sentsibilizazio lan hori guretzako oso importantea da. Kanpaina dela eta hitzaldiak ematen ibili gara ikastetxe ezberdinetan, eta gaur egun nik uste dut 200 eta piko ikasleekin egin ditugula hitzaldiak, eta egia da hori bai dela tantaz-tanta egiten den lan bat, baina gero azkenean minibideoen lehiaketarekin lortu duguna da nolabait egindako lan hori itzulera bueltatzea eta ikustea benetan ikastetxeak atzegizaleak direla eta gure ikasleak geroz eta integratuak daudela ikastetxe ezberdinetan.